gazte irakusten bego sabiz, ezta? Bai, hori ni uste behin 23 urte. Bai, 23 urtekin hori Euskadiko txapeldun de Bizkaiko ta initunetik ona. Beti bat emat. Beti uste fallo hori. Osa, beti bat emat. Bat ezpa batela agotzen bizata zi, obizti, baina beti, hamen Ermu, Ibar, Markine, Mailabi, bai, Oinondarrutik, bai, Bilbotik, bai, Algortatik, etortzen juk, eta beti bat emat. Bai. Zer bat inguru pasatuko zein zure eskuetatik? Osta, baina asko. Nik uste asko. Pasatzen da nahi beti izate dutze, baina ez baina ezin da. Bat tobi duk azeko lan fiel ezaten den arte daz, baina Argentinei jok urte bixen emaitza. Urte bixen ibi irakurriko nigul, baina Facebooka nik usatzatak maneka ibiltzi da ipintxe jo borra etxea sekiru gari dan, harinik eta gari xok, eta ipintxe jok jentik nahi dau, bile betien emaitza lortzia. Eta nina bila bene bi urtien. Zorzen lortzeko, eta lortu ezinik, eta abena edo bile betien, ez, keba, bile betien nola ba, nola ba. Oin da behin, inar urzu no, Imanol Goikotxea, bai. Horre bizo que nirekin da ze nire. Horre gehiuro que nirekin da. Gero inoz etortzen dira horrek zera Jon Peter eskutu ezera, Algortakue. Bai. Eta beste Bilboko hori gaztetxo hori, Faldua. Baina beste beste denak hemen. Ona, gizon proban entrenatzen betorten die, bai. Zean bai, bai, lastuak baina hori lastuakin eta txingak eta trontza eta bak, gehiago zela iluzea hemen, bertan guien. Bai, ze nirea, danea zinik, keba. Da gainera entrenamentuak eta ia honek pixat eolan nivele hondizien dauzen entrenamentuak eta zera hori, gogorra hauek eta denbora gehiago hauek eta bi hirukin baina ikut nahi. Da kobratu bako lana? Ba, baina guri beti argi dut gau. Guri iosko moduen, gupe gup holan. Da honek gazti izatu. Zenbat ordein du biote dut izatu, ez lasai, hori egin dut ikusu. Osa, nire ez duzten, nire sekolo kobrau, nire aurtiko ibez, eta honek bata beste laguntzen da, eta punto pelota.